Ongi etorri, gaur Urranditan boxeoa. Duela gutxi arte, gaizki ikusia izan da boxeoa gure artean. Zukalean, erraz kolpeka hasten denetarikoa zara? Ez. Gainera kalean ez naiz inoiz jo. Inoiz ere ez. Ni bakarri izin dutzen naiz errinean. Estela, paz y amor. Ja, nik gaztetan arazo pilo bat. Ez bazen izango bozea gatik, segura azken kartxera nengo nintzela. Tatuatuta, rapatuta, ezagutzen dauzunean, naiz pertsona sensiblea. Altzatu eskua unibertsitatetik pasa edo unibertsitatean zaudeten guztiok. Eta klasean guztiok altzatu zuen eskua. Adierazle izan daiteke. Nola boxeoa zabaltzen ari den, ere mundu txiki eta txar horretatik. Ba. Orain badirudi, boom bat bizitzen ari dela. Bilbon azken lau bost urtetan irten gara boxalari batzuk, Kerman, Andoni, Ibon, ni erreferentzia batzuk gara. Duela aste batzuk, Kerman Lejarraga, goitizenez Morgako Errebolberra, deituriko boxealari bizkaitarra, Espainiako txapeldun bilakatu zen Bilbao Arena aretoan. 13.000 ikusleren aurrean, kirol ekitaldi batek miribilan inoiz bildu duen ikusle kopururik handiena. Pertsona ezaguna bihurtu zara? Bai, noki. Bai, bai, bai. Zer gertatu da, boxeoa atzera ere horrenbeste jenderen gustoko bilakatzeko. Boxeoa aldatu da, ala jendea da aldatu egin dena. Gaur boxeoa gure artean. Usuri Arévalo. Buenas. Un segundo, por favor. Sí. Sube. 57 kilos, 800 gramos. Límite del peso, 60 kilos, correcto. Eta zertarako bilatzen duzu amaren begirada riñean zaudenean? Ba, ez dakit, pizkat lasaitzeko edo apoio moduan, bai. Usuri, noraino iristea gustatuko litzaizuke boxeoan? Ez daukat hola metarik, ez jarraituko dut, aspertu arte, edo gehiago ezin badut, edo ez dakit. Edo golpe izugarri bat ematen badiate, eta kao bat egiten badiate, eta bilurtzen banaz, pasango dut, bueno, oina, ez daukat oraindik amaterrean jarraituko dut, eta listo. Eta horietariko kolpe txar baten beldurrik ez zara? Ez. Etxean txarren daramana zure aita da. Bai. Eta berarekin, nola saldu zenion zure aitari boxeoan hasi behar zinela? Ba, bueno, ni aitak ezaki lehiatzen dudala. Entrenatzen dudala badaki, esaio gustatzen, baina bueno. Eta gaurko saioa ikusten duenean? Ba, ez dakit ikusiko duen, baina, bueno, da... Ez dakit, egun betean eukin eman berarekin bronka bat lehiaketan hasi baino lehen. Hortik aurrera esan nion boxeoaz ez genuela berriro hitz egingo eta gero kasualitatez has nintzen lehiaketan eta ez nian esan, klaro. Oso txartu darama. Kolpeak jasotzea buruan eta bar, oso txartu darama eta bueno. Ez ari bat ere gustatzen. Ulergarria da, ez? Aita bat keskatuta egotea bere alabak
buruan adibidez kolpeak jaso behar dituelako. Bai, bai, noski. Nik hori ere ulertzen dut, baina errespetatu behar du, niri gustatzen zaidana ere. Eta hala ere, jarraitu behar duzu. Bai, noski. Gaur bertanen, beraz, jakin lezake Usuri Arevalo gaztearen aitak alaba boxeoan konpetitzen ari dela, ez bakarrik entrenatzen gaur arte pentsatuko zuen moduan. Dirudienez, jende askotxok entrenatzen du gaur egun boxeoan, baina askoz gutxiago dira konpetiziorako urratsa ematen dutenak. Zamudio herriko kiroldegian gaude, laster Usuri eta baita beste neska batzuk ere borrokan ikusiko ditugu. Zenbat jende etorriko da emakumezkoen arteko boxeo gau honetara. Epa, Xavier. Epa, Pedro Mari. Zarrit nuz hemen. Euskaldiko, ze moduz? Ba, ni ondo, ondo. Ez nuen inondik ino betxea duten zu hemen aurkitzea. Beti egun behar da lehen aldi bat, ez? Danean ere. Bai, bai, dudarik gabe, bai. Dudarik gabe. Bueno, zeuk esango didazu zerke karri zaituen ona? Nik boxeaz, ez daukat, ideiarik ere. Programa honekin asko ikasten ari nahi. Jaialdi honetan, hainbat borrokaldi ikusiko ditugu, ez? Emango didazu horrelako klase azkar bat, boxeoan jakin behar diren hiru, lau gauza. Bueno, esaldi bat izango dizut. Boxeoaren lege nagusia. Eman eta ez hartu. Borrokaren atarian, beroketak egiten ari da Usuri Arevalo. 25 urte ditu eta Mungia herrikoa da. Bilboko inprenta batean egiten du lan, betidanik izan da kirolzalea. Nola hasi zinen boxeoan? Noiz igo zinen lehenengo aldiz enrin batera? Nik daramatzat ia hiru urte edo boxeatzen, baina lehenengo entrenamendu moduan hasi nintzen. Oso entrenamendu ona da, gorputz guztia lantzen dozu, eta orduan hasi nintzen, baina rin batera otsailan, bai. Eta duela hiru urte, hasi zinenean entrenatzen, zerk erakarri zintuen? Ba, niri gustatzen zitzaidan, ja, lehenik frogatu neban. Boxeo apur bat, kickboxing, horrelako gimnasio batean tenetarik egiten dutena, lan spin, no seke, ba, zeuden klaseak, eta zartu nintzen gustatu zitzaidan. Oso kompletoa delako eta gero oso desestresantea ere, eh? Bai, oso desestresantea da. Zakua batxuetan da nire psikologoa, zike bai. Gaur arte Usuri lautan borrokatu da konpetizioan, eta lau konbate horietan galtzaile irten da. Ea zer gertatzen den gaurko honetan. Sudur rapurtzen bai zute? Uf! Aitari zer esango diozu. Ba, mimitoak eskatiko dizkio. espero dut ez rapurtzea sudurra. espero dut. Horain ere umeak ikusten ditugu? Bueno, gero eta gehiago, gero eta gehiago. Eta gaur egun egiten diren boxeo saioetan, harrigarria irudituko zaizu, baina nik esango nuke 30 urtetik beherako neskak eta mutilak direla, gehienak, gehienak. Eta pentsatu dezake, ba ez, horra 75 urtetik gorako gizonezkoa bakarrik joango dira, ba ez. Gehienak, 30 urtetik beherako gazteak dira.
goian zaudenean, disfrutatzen da. Bai. Ikusten da boxeoa, kirol matxista moduan, eta gaurkoan ikusi dugu. Emakumeen arteko borrokaldiak, eta gainera, sexu erasoen, eraso sexisten kontrako borrokaldiak. Hori da. Hor deskolokatu egin gaituzue. Ja, da pizna kontradiktorioa, ez? Gato zona jotxera, gure artean, eta rebindikatzen edo gizonen, oza, maltratua, ez? Bueno, da gure era esateko hemen gaudela, gure indartsuak izan gaitezkela, eta ez daukagula bildurrik, eta zekit. Matxista ikusi duzu inoiz kirolau? Bai, ze oraindik emakume bat boxeoa egiten duena edo ikusten da, como, joe, ez da oso normala egual edo, ez? Orduan ez dakit gizonen kirola dela esaten dute. Nola puntuatzen da? Hori, nola puntuatzen da, bai. Normalean, bi boxeolarien artean, irabazleari, 10 puntu ematen zaizkio. Asalto bakoitzeko, eta galtzaileari 9. Asaltoa normal joan bada. Bietatik bat erori bada, erori denak puntu bat gutxiago. Hau da, 10-8. Eta horrela egiten dira puntuazioak, asaltoz asalto eta modu horretan. Gero, batuketa egiten da, eta horren arabera, ateratzen dana, ura da irabazlea, edo berdinketa egon daiteke. Pedro Mari Goikoetxea, Lezama, 1949an jaioa. Euskal Telebistako kirol kazetaria dugu gure telebistaren astapenetatik. 1981 geroztik, boxeo izarrak saioko zuzendari eta aurkezlea da. Boxeotik zer erakartzen ditu gazte hauei? Nik uste mutikotan, mutikok behintzat, beti izan dugula joera alkarrekin burrukan da ibiltzeko, da ez, gaiztuak izan gabe. Osea, nizu baino gehiago naiz, eta lurrera botatzen, borroka gizakiaren berezko zerbait da, eta ez da orain goa. Milaka eta milaka urte lehena goti datorrena da. Boxeoak gero legea jarri zituen, eta garai baten sekulako astakeria zen. Gaur egun arau batzu ditu, eta askori hori ere astakeria irudituko zaie. Beste alde batetik, gaur egungo gizartean gertatzen ari dena. Eleizak ustuz doaz eta gimnazioak betez. Kultua aldatu egin da. Gaur egun gorputzaren kultua dago. Eta gorputzerako boxeoa, beste kontu bat da, gero profesional modian hortara dedikatzen bazara eta golpeen eragina eta bar, hori astatzeko gaia da. Baina berez, kirol moduan oso kompletoa da. Zein esango zenuke irabazten ari dela? Bueno, gauzak oso parekatuta daude, ez dago dominatzaile garbirik, eta ukabilkada gutxiko norgehiagoka izaten ari da. Niri ikusten mugimendu asko, baina kolpe gutxi. Hori da gertatzen da. Elkarren gandik oso urruti daude, eta horregatik kolpe hain gutxi izan da, epaileek burua uste asko izango dute euren erabakia ematerakoan. Bukatu da, eta hori beti esan hori duguna. Mutur joka ibili arren, bukaeran beti besarka da, kirol legez eta gizalegez. Izuri, lehenik eta behin, zen mugu zaude? Ondo, oso ondo. Bai? Bai. Konbatearen ostean nekatuta? Ez,
Oraindik ez, oraindik ez dut igartzen. Eta minik nabaritzen duzu? Ez, orain ez. Segurazki bihar nabarituko dut, mina. Eta non nabarituko duzu, mina? Gorputz osoan. Batez ere bizkarrean, sorbaldan, buruan agian, ez dakit. Ea. Ze moduz joan da gaurko konbatea? Oso ondo. Oso pozik. Ikusi zaitugu irabazten. Bai. Lehenengoa irabazteko dana, así que oso pozik. Hilabete asko pasa dituzu prestaketetan? Bai. Eta, bueno, orain oso pozik ze egin behar nuen lana egin dut. Atera dut ring gainean. Eta hori batzuetan saia da, izaten da. Kolpe asko jaso dituzu gaur? Baten bat bai. Bai, bai. Bai, sartu daste eskuma oso argi bat, bigaren asaltoan, eta jo, me lo comio con patatas. Bai. Non eman dizute fuerteen? Sudurrean. Bai. Odol pizka bat bai eukidot, baina, bueno, normalean askoz gehiago odola eukiten dut, odol jarioa eukiten dut, baina, bueno, gaur oso ondo. Aurkariarekiko zer sentitzen da harrinean? Pues depende, apur bet. Depende ze aurkari den, eta ze landuan apur bet pelea edo, batxotan respetua, beste batxotan igual zauz apur bet relaxatuago, depende, apur bet. Lagunak zarete? Bai. Jotzen gara harrinean eta hostia derrakartzen ditugu, baina lagunak gara, oza... Zukalean, erraz kolpeka hasten denetarikoa zara? Ez. Gainera kalean ez naiz inoiz jo. Inoiz ere ez. Ni bakarri ez nintzen naiz harrinean. Estela, paz y amor. Boxeatu zenuen lehenengo eguna gogoratzen duzu? Bai, bai, bai. Sudorra apurtu zen. Lehenengo egunean, ja. Bai, bai. Eta hala ere, jarraitzeko prest. Bai, ni izena ze gazte bate honik kalean eukidot ez problema, da azkenean ni hasi nintzen boseoan ba, defendatzeko, da ba, problematan zartzeko. Baina azkenean ba, deporten ekin duz, kirolen ekin duztena da ezagutu jendea ez da guena defendatzen kalean jotzea, esateko txuna pentsatu, Kerman pentsatu da utxi hori da, dedikata ez to, da azkenean, ba, bueno. Orduan boxeoak balio izan dizu kalean zenituen arazoei buelta eman eta indar hori beste modu batera erabiltzeko? Ba, ni boxeoak niretzako boxea izan da dana. Lagundu este pillo bat. Ni boxea bari, ez bazen izango boxea gatik, segurazkin kartxera nengo nitzela. Segurazkin. Boxeolari gazteak gero eta gehiago dira. Bai, hemen, sorionez, momentu honetan, badaude, boxeolari batzuk, horietatik bi azpimarratuko nituzkenik, biak dagoeneko Ameriketan debuta egin dute, hori ez da erresa, Jon Fernandez eta Kerman Lejarraga, eta horiek etorkizun polita daukate kirol honetan. Gainera, biak dira oso profesionalak, buru belarri sartuta daude, gero, bakoitzak ze almen daukan, hori aurkariak neurtzen du, eta suerte bizka bat ere izan behar da, eta laguntza handiak. Ondo bideratuta daude, ikusiko dugu noraino iristen diran. Jon Fernandez eta Kerman Lejarraga aipatu ditu Pedro Marik. Biak dira Espainiako txapeldun, Jon Fer superluma kategorian eta Kerman welter delakoan. Kerman Lejarragak dakizuenez koroa azaroaren 11an lortu zuen, lepo beterik ageri zen Bilbao Arena aretoan 11.000 ikusleren aurrean. Orain arte 24 aldiz borrokatu da Kerman eta denetan irabazi.
Marco. Muy bien. Estamos qué. Simpático que. Miribilan duela aste batzuk irabazi zenuen txapelketa ikusita, jendez gainezka zegoen leku hori. Bai. Hori ikusita ematen du boxeoa momentu oso honean dagoela. Horrela ikusten duzuzuk? Ni bai, ikusten dute momentu oso honean ezin hobean dagoela. Zeren 11.000 pertsona sartu ziren Miribilarenan. Da, bueno, nik uste boxeoa gorantza doala. Eta gauzak horlan jarraitzen badeurien, ba, uste dut gero da jende gehiago joango dela. Duela urte batzuk ez ziren 11.000, ez da pentsatu ere. 300, 500... Bai, gutxiago, bai. Egon dira ekitaldi batzuk 100 pertsonakoak. Zergatik uste duzu bizi duela boxeoak Euskal Herrian boom bat? Bueno, boxeak eduki du momentu oso ona, horren dela pila bat, horren dela 30 urte. Da, gero eduki du momentu oso txarra, da, horren ez dakit zergatik nik uste dela. Gero da gimnasio gehiago dauz, gero da ekitaldi gehiago dauz boxeo munduan, kauno munduan, bebai, datoz umeak, datoz jende pilo bat, galeko jendeak ikusten dago, da ez dugu ikusten da, gero prentxak ere laguntzen dago pilo bat, da hori ja da punto bat. Gimnasio honetara gerturatzen dira umeak, bai, esan duzu? Bai, pilo bat, nirela etortzen da ona, askotan, ni entrenatzen ikustera, da ikusten da hori normala. Esango zenuke, boxealari euskaldunei bidea ireki diela norbaitek azken aldi honetan? Bai, niretzako Andoni Gago izan da. Zer gertatu da berarekin? Andoni Gago izan da lehenengo Espainiako txapelduna hemen Bizkaian, da horrek ireki dugu sarbidea. Zuretzat, referente bat izan da? Bai, niretzako da, referentea da. Gogoratzen duzu, noiz hasi zinen boxeoagatik interesatzen? Ni hasi nintzen judoan. Durangon, gero joan nintzen kickboxin egiten Amore Bitara, zen ibizien nintzen Osabakaz, da, bueno, gero ja lagun bat, nire lagun, nire kuadriako lagun batek presentazten txutxi, da, bueno, zinitzen, nire Osabakaz hauztan boxeoa egiteko, da, zinitzen boxeoa egiten, da, montxe arte, 16 urteaz. Kerman Lejarraga Morgan jaioa duela 25 urte. Bilbotartzat du bere burua, Bilbon bizi da emaztearekin eta alabarekin. Aitortzen du bizitza zaila izan duela, ama eta aita banandu ziren eta ez dauka aitarekin inongo erlaziorik. Amak eta Osabak ez izuten eta baita Osabak boxeoan aritzera animatu ere. Kalean Kerman askotan ibiltzen zen liskar bila. Boxeoak salbatu zaitu. Bai. Esan duzu, 16 urterekin hasi zinela. Bai. Zer sentitu zenuen, boxeatu zenuen lehenengo egun hartan? Ba, egon nintzen hiru egun, gimnasioa joan barik, apurtuta. Baina zerk engantzatzen zaitu? Adrenalinak, kolpeak emateak, violentziak, ez dakit. Bueno, sentipenei dagokionez, eh? Jendeak, uste dut, hau jende oso jatorra. Nire emazte bebei mundu honetan ezagun neban da, bueno, oso. Da, nik uste jende jatorra dagoela, horregatik. Gurasoek zer esan zizuten boxeoan sartzen zinela ikusi zutenean? Bueno, nire amak oso txarto ikusten zagoen. Nire amak baki zertan abilen hortik borrokan kalean da hori da, bueno, oso txarto. Gero, adiz, nire Osabak ez hauztan boxeatzeko da bera izan zen nire ama da nire izeba zentratu zutena. Kerman dau ondo, dau serio, gutxi. Da, bueno, txarto bat dagoen ez duen gobarriro boxeoa, baina ondo badoan itxi. Da, bueno. Amak zer esaten zizun? Ba, joten, kalean joteko zela. Nahi ezu gozera joan, joteko futbolera edo kalera, joteko hor bertan. Da, bueno. Oso txarto. Nire amak oso txarto. Askotan ematen du, kanpotik ikusita, ez, boxeoan sartzen direnak, hori, kalean borroketan ibiltzen diren pertsonak direla. Bai, jende asko dago, jende asko, baina dago jende asko, ba, kalean ez dara jole inoiz. Dau denetarik, mundu honta dago denetarik. Leku guztietan bezala. Bai, denetari da. Boxeoa egiten duzunetik, kalean ez zara arazoetan sartzen? Inoiz bez. Zaten sartu baten bez, gehiago. Zure burua kontrolatzeko gai zara lehen baino askoz gehiago? Bai, pilo bat. Batzuk esaten dute, boxeoa ez dala kirola. Azkenean, aurkariaren kontra modu violentoan joateko modua delako. Zuk zer esaten duzu, horren aurrean? Ikusten badugu dana holan, futbola zer da. Hogeita bi pertsona pilota baten atxan. Baina futbola
ez dira kolpeak, bueno, ez dute izan behar. Ez dira kolpeak, baina bose ekitaldi batean ez dozuz ikusiko bosteun ertxaina. Ez dago inoiz bez poliziarik bose ekitaldi batean. Futbolean, beste kirol batzuetan polizia piloa dago. Aurretik eta gero. Esan nahi duzu beraz, ikusleak violentoagoak direla futbolean, boxeoan baino. Arazo gehiago dauzela bai, hori segurazkin. Futbolean gero arazo gehiago dauz, eta hori nik ikusi dut, ni futbolean ibilinaz, ni lagun pilo bat dukaz futbolean. Nik Herman esan agutzen dut, jaten ginen atletik ikusten, Samamesera. Gustatzen zitxe egun horre bronkilla, daukagu tatuatua anaitzuak, eta Herman eta biok bagara anaiak bezala. Gero boxean sartu eta biak apaldu ginen guztiz, eta gaude lasai-lasai gure bizitza egiten, horre monje bizitza eramaten. Txun, txun, atxo bezala, bale? Ba, txun, txun. Bale, pasito palante, kadezki diga, ba, pasito palante. Txun. Bale? Venga, ba. Ibon Larrinaga Erromo, 26 urte. Futbolean ibilia, baina tibia eta peronea apurtu ostean, boxeoan hasi zen superoilarra kategorian. Aurtengo maiatzean, WBC Mediterraneo txapelketa irabazi du. Abenduaren 15ean, Miribillako frontoian zen lehiatzekoa onbidean, 3.000 lagunen aurrean. Elkarrizketa hau baina lehenago egina dago, ezin esan beraz, zer gertatu zen. Ibon boxeolari profesionala da, eta elite espor gimnasioan klaseak ematen ditu, boxeotik bizi da. Tarteka gurasoei laguntzen die Algortako Ugartena jatetxean. Boxean sartu nintzenean, nengoena bilatzen zen adrenalina, pues, bai, 17 urte nituen, gustatzen zitzaidan horre, pues, egotea horre bronketan eta, ba, normal, 17 urteko mutil bat entza. Eta gaur egun nire zizena pura vida da. In the darkness, so much I want to do. Tiempo! Hori, ja, venga, hay que fluir. Esa. Esa, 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 esa. Ba, pierna, cintura, vamos, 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 vamos. Boxean sartu eta guztiz aldatu nintzen, aldatu nuen txipa, pues, apalagoi nintzen, lasaiago, gero bronkaren bat kalean bazegoen edo parrandan, ze gara horretan serio boxeatu horretik, pues, parrandan irtetzen nintzen. Oin ja bukatu zaite txismea. Gimnasioan neukan hor pues, entrenatzeko edo hor adrenalina bizitzeko momentua, eta ez nuen gehiago behar. Bati, bate. Oso ondo, ben, bat. Bati. Hemen daukat jentea ematen duela, makarria, eta gero direla pues, hogi zati bat. Tatuatuta, rapatuta, ba, gero atxek, o sea, ezagutzen dauzunean, naiz pertsona sensiblea. Oin berdina, baina horreko zuzena botatzen, bale? Tiramos el reto de la levantada. Pam, pam. Ba! Jatorra, sensiblea, ozan, ikusten hau zuetan, igual klaseak ematen hartzen dut autoritaten puntu bat, baina gero lagunekin, kuadrilarekin oso gertukoa naiz, gustatzen naiz egotea, horre oso tokon naiz, naiz, ozan, ikusita kanpotik esen ukesako bozalaria naizela. Venga, Alex, va. Dale. Nik rinere egotzen duanean kirol bat praktikatzen hau eta gero kalean naiz eta jakin arriskutsua izan daitekeela, osea, kolpe bat emanda bestean mine egin dezaketela, gero zaizu pasatzen burutik. Ni bere garaian egon nintzen lan egiten Bilboko kafe antxokian, hor segurtasunean eta ez dakit egon nintzen urtebete eta urtebetean ez nuen bat bez jo. Vale, jarriko gara bikoteka. Aina osoa, parre, beinatekin, bale? Beinat jarri zu parrerekin. Nik ardura bat daukat, euskeraz egiten diet, eta hemen bolueta txurdinago txarkoaga, jenteak ikusten du euskera, pues, eskolarekin lotuta, ez aia gustatzen eskola, ez aia gustatzen hori, pues, eta ikusten naute ni euskeraz egiten, te aldatzen dute txip hori, edo, pues, esaten dutenean, neska bat bezala jotzen duzu, eta nik hor esaten dira, zeiz hau esaten. Osea, aldatzen diete, balore batzuk erakusten diete, bai langilizatea, konstantzia, parekidetasuna,
elkartasuna, osea, nik uste dute ardura hori daukadala, eta zehatzen azerakusten umei, gaztetxuei, eta bueno, hemen nagusi asko ikasi beharko lukete be bai. Da sak partida ba moduan. Nik bera irakurri behar dut, bera antizipatu behar naz, bera egiten duen guztian. Jendeak ikusten dagoena da, bi tipo jotzen, baina nik beste tipoa ezagutu behar dut. Nik entrenamendu guztiak egiten dut segun besteak zean bosatzen duen. Egiten badu gauza bat, nik egin behar dut beste bat. Aurreritzi eta estereotipo askori aurre egin behar diezue boxeoan jokatzeko? Ba, noski, noski. Zuk egin duzu, bi tipo jotzen dira. Olako pillo bat pertsona datoz. Ba, bi tipo jotzen, etorri ona. Ikusiko duzu hemen gimnasioan zelako ambientea dauen. Ni bi tipo batekin jotzen banaiz, nik aldagela beran ezin nasegon beste tipoarekin. Sake partida modua, berak egiten badu hau, fitxa mugitzen badu, nik beste hau mugituko dut. Badira sakea eta boxeoa uztartzen dituzten lehiaketak. Ibon Larrinagak berriz, bertsoekin nahi luke boxeoa elkartu. Koñatua du etxaun lekue bertsolari larrabetzuarra. Bere garen egon zirela kasetari batzu pentsatzen egitea bertso boxeo saio bat, ose, egitea salto bat, bau sake boxeo saioak egite dituztela asalto bat boxeatzen, asalto bat ose, sake mugimenduak egiten, eta pentsatu zuten bebai bertso boxeoa egitea. Interesgarri esango litzateke. Zure alabak adibidez, aurpegia kolpez beteta ikusten dizunean, barre zer esaten dizu? Mapatxe ditzen di, barre egiten du berak. Hasieran zen oso nire ematen zidan lotxa pizka bat, kalera joatea begiekin morauta jartzen ditzen betaurrikoak. Orain ja ez, orain ja nire alaba adibidez alera ematen dut ikastolara begiekin baltsituta da, esaten, beste umea datoz, galdetxera, bere irakasleak badakite, jarraitzen diate, boxeoan, zorian txen etortzen dira. Orduan, sariekin batera, zure egoera pixka aldatu da, ez? Ezagunagoa egin zara eta ez dituz bain beste azalpen eman behar. Karo, karo, bai, bai. Orain bestela jaz, kalean kolpeekin azalpen asko eman behar zenituen. Bai, jendea geratzen da ikusten. Adibidez, ni bizinaz leku batean, jendea dala parte komina parte. Nik agurtzen nuen jendea da eziaten agurtzen. Ni beti nabiltzen dalekin naz zarrapastrosoa jantzteko, ez naz eze bezaintzen. Bizinaz leku baten, hortxe lakasian jendea ogia erosteko doala kristone roparekin da beti geratzen. Nik agurtzen nuen jendea da ba, eziaten erantzuten da. Orain, azkenengo borrokareti da, no, que agurtzen diate da hori. Gustatzen zaizu hori? Ez. Ez. Baina bai laguntzen du ez eman behar izateko hainbeste azalpen, bai, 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 hori bai. Pasatzen nintzen ikusten duzu gazte bat, arabarekin, bere arpegia hola, ikusten dut, bitu tipua. Bere alabarekin ez dio lotxa maten. Da orain ja, de repente, danak agurtzen diate, ba. Ba, ego, ni Kermane jarraitu dute hasieratik. Mobileko pantailan bere argazkian euken, etxeko ordena gailuan bere argazkian euken bebai, eta betian jarraitu egin dut. Egia nire boxeatzeko era ez dela Kermanek erabiltzen duen boxeatzeko era, igual gai horretan ba, segitu egiten dut gehiago Jon Fernandez, edo baino bai kirolari moduan, ba, bai, betidanik, hasieratik. Daniel Abando, deustuarra, 22 urte. Boxeo amaterra hobesten duen Oilar Pisuko boxeolaria da. Profesionaletan Bizkaiko eta Euskadiko txapelketak irabazi zituen, baita Espainiakoan brontzezko domina lortu ere. Egun boxeo irakaslea da,
Ez soilik entrenatzailea dio berak, irakaslea baizik, bestelako baloreak ere transmititzen saiatzen delako. Kermanenen jarraitzaile sutsua izan zen txikitan, idolotzat zeukan, baina Danelek kontatu digu buruak bat-batean nola egin zion klik. Uko beraz, boxeolarien estetika jakin bati, eta baita bertan Danelen ustez nagusi den jarrera zatar arroputzari. Gustukoa du boxeo estilo kubatarredo sovietikoa, ezain oldarkorra. Danel zientzia politikoak ikasten ari da unibertsitatean, ikasketak amaitu bitartean Bilboko Klub Deportibon egiten du lan. Ikasten ari naiz unibertsitatean, hori zientzia politikoak oso pozik nago, eta horrek lagundu egiten dit klaseak hobeto matera. Ezkera, ni asko fijatu egiten naiz ni unibertsitateko irakasleetan, eta hori nabaritu dut asko. Irakurtzak bebai, irakurtze idazteak, badirudi ezetz, baina boxean bebai, ezkenean burua lantzen ari zara. Eta nintzako boxea da pentsalarien kirola. Ez dirudi, baina bada. Danelek dei egin nahiko lieke hemengo boxeolari famatuei haien jokabideak parametro batzuen barruan egon daitezen. Hemen digun, aprotsatzen dut dei bat egiteko, ba, Kermani, Jon Ferri, Andoni Gagori, ze azkenan haiek dira gazteek jarraitzen dituzten idoloak eta irudiek, eta haiek egiten dutena guztiok egingo dugu. Nik egin dut, eta gazteek egiten dute, eta haiek daukate horren ardura. Osea, boxeo eredu hon bat sortzearen eta erreproduzitzaren ardura. Azkenan haiek dira boxeoaren irudia eta boxeadoren embajadoreak. Tira, orain arteko protagonistek arropuzkerietatik aldenduta dabiltzala adierazi digute. Baina Danelen hitzetan kontrakoa sumatzen dugu. Bere ustez, egungo boxeolari famatuenen artean nagusi direla berak maite ez dituen jokabideak. Le voy a partir la boca edo le voy a arrancar la cabeza horrelako esaerak ez dutela laguntzen. Egia da orain saiatzen naizela hori estereotipo horretatik aldentzen, ez? Baino bebai egia da boxatzen nengoenean estereotipo hori erreproduzitzen nuela. Gorputz osoa tatuatuta, ilea oso motz, argazki guztietan aurpegi txarrarekin, nik ez ditute nire klasean onartzen marikon, nenaza, horrelako hitzak adibidez ez. Esaten duten bakoitzan flexioak egin behar dute, edo ez dugunean adibidez klasea itxi eta korrika egitera joan ziren zigortuta, emakumean inguruan komentario matxista bat egitaetik adibidez ez. Beste egunean galdetu nien, altxatu eskua unibertsitatetik pasa edo unibertsitatean zaudeten guztiok. Eta klasean guztiek altxatu zuen eskua. Osa, eta hori bebai, ba, boxeoa hobetzen ari denaren seinale da. Osa, ez gauza klasista baten gaitik, ez? Unibertsitatean dagoen pertsona bat ez da beste pertsona bat baino hobeagoa, baina bueno, adierazle izan daiteke. Nola boxeoa zabaltzen ari den, bere mundu txiki eta txar horretatik, ba, beste mundetara. Dena den, Danel, arerioa txikitu nahi izan gabe, posible alda boxeo erasokorrik benetan agresiborik egitea. Alegia, behin eta berriro irabazi nahi duenak, ez aldua ahalik eta erasokorren boxeatu behar. Bai, badago esaten duenak, igual ni daukadan boxeoa ez dela boxeo, askok esaten dute ez dela boxeo baliagarria. Osea, ez dela efektiboa, ez? Ez nahizelako aurrera joaten konturik izan gabe eta ez ditualako horrela kolpeak hartzen. Hainitzako boxeoa da osasuna, eta hori da behiratzen dudan gauza, lehenengo gauza. Lehenengo nire kolpeak ezartzea, eta ondoren nire golpeak ematea. Dirudienez, Danelek publikoki era kritikoan hitz egin eta idatzi izan du, gustuko ez duen boxeo eredu bere ustez erasokorregiaz, eta bueltan jaso dituen kritikak ere gogorregiak iruditu zaizkio. Bueno, batxutan egon dira hori liskarrak gure artean, kritikak igual egitagaitik, baina bueno, ni ez ari txartu iruditzen. Adibidez, nik ez dut txartu iruditzen norbaitek esatea, Danelek egiten duen boxeoa ni ez ari gustatzen. Edo boxeo txarra da, edo, bueno, hori zu iritzia da, eta nahi bat zu igoko gara eta ikusiko dugu ia norkira bazten duen, baina ez dut txartu ikusten. Niek izan ditut arazoak ni iritzia ematagaitik, eta hori pen handia ematen dit. Egia esan. Ezkenean nik uste dute kritika guk egin behar dugu. Osea, ez egu guztatzen kanpoko kritika egitea, baina gero guk ez dugu egiten kritika gure kirola hobetu alizateko, edo behintzat gure kirola txartotu ez egiteko. Osea, gure kirolarik kalte ez egitearen, kritika egin behar dugu. Ezkenean guk ez badugu egiten, nork.
Segurazki izan ditut arazoak jendea dagoelako ohituta beti zorbaldan oran palmadak jasotzari, ez? Beti ba, ze ona zaren, irabazten duzu eta ni igual ateratzen naiz eta bueno, oso ona zara, baina hau txarto egiten ari zara. Ni ustetan igual ez dituzu hitz hauek erabili behar, ez duzu hori, rol konkretu bat reproduzitu behar, hori txarto daukiolako boxeoari eta jendea ez dago ohituta. Ohituta daude ba hori ba altar batean egotera eta denok ba haien atzetik egotera, ez? Ta claro, gaina ni ez naiz inor boxean. Orduan claro, dator Daniel eta esango niri ba zeo zer txarto egiten ari naizela, ez? Ba jendeak ez dago ohituta. Behin baino gehiagotan izan dut hori. Jodidatea gogoratzen ni lekuan isilek egoteko. Gai uste dute, badagoela jendea uste duena, boxea berea dela. Osa, haiek esaten dute zer den boxea, nor den boxea lari ona, zer esan daiteken, zer ez, zelan jokatu, eta hortik ateratzen denari, ba bereala toke bat ematen diote, ba, bere lekuan gera dadin. Eta nik ba, askotan esaten dut boxea sekuestratuta daukatela. Osa, egia da, haiek garai atera direla, haiek egin dutuztela bere borroka onak, eta asko egin dute boxea gaitik, baina boxea ez da berea. Osa, nik egin dezaket kritika bat, eta nire bai boxea nahizelako. Zuri, estereotipo guzti hauek molestatzen dizute? Ba, noski. Ni naz tipo violentoa, zuz nirekin itxekin dezakosu tranquil, hamen aurrean. Naz tipo violentoa. Nik gaztetan arazo pilo bat, baina nik boxea gatik, nire bizitza ja erdezaten lo encaminau. Ni esatea, ba, es que boxeoa da oso violento. Ni izan az gaztetan oso violentoa. Asko gustatu zait problematan sartu, da nago oso tranquil. Ze komentariok egiten dizu min gehien? Zeinek ematen dizu amorru gehien? Ba, esaten dutenean, ba, di dos cabestros pegándose, esaten duten moduan edo... Ze zuretzat hau, esan duzu, xake partida baten modukoa da? Nikola nik uste du, nire eta Daniel lana, da burua ondo badukazu gauzak ondo doaz, kirol guztietan moduan, burua txarto badukazu gauzak txarto doaz. Vallecas auzoa handira etorri gara Madrilen. Bertan bizi da egun Jon Fernandez, Jonfer, boxeolari etxebarriarra. Basauri ondoko Etxebarri herrikoa dugu Jonfer. Nemeretxe urtegaz oso txikia nintzela, ez nebala gogor jotzen, baina bueno, ni esan nuen ez, profesionaletara joango gara, eta bueno, ondo irten da. Espainiako txapelduna naiz, munduko txapelketa Silver Mailan eta munduko txapelketa Junior Mailan. Hamalau borroka egin ditudaz, denak irabazi eta bueno, azken hamabiak kau bidez irabazi ditut. Jendea esaten ez nebala jotzen, baina bueno, azkenean ikusten da baietz. Adituek diotenez, etorkizun handieneko euskal boxeolaria. Azkenean pertsonalki aldaketa bat behar nuen, eta bueno, tininekin, entrenatxelarekin, ba ondo konpontzen ginen, askotan nitz egiten genuen WhatsAppetik, eta bueno, aldaketa bat. Egun batetik bestera, esan nuen Madrilera, eta Madrilera etorri nintzen. Vallecasen, Detroit izeneko gimnasioan aritzen da egunero entrenatzen, mundu mailako txapeldunak prestatu izan dituzten entrenatzaileekin batera. Tinin Rodriguez da berea. Boxalariaren bizitza, oso garestia da, fisio, elikadura, elkagai onak erosi behar dituzu. Azkenean gu jaten duguna gara, eta ez badozu desente jaten, ez duzu ondo gero gimnasian renditzen. Boxalaria ba, kobratzen dugu borroka daukagunean. Ez badaukagu borroka, ez du kobratzen, eta galtzen badozu, urrengo borroka ba, zure katxea, esango dugu horrela, ba, jaisten da. Eta irabazten baduzu, ba, egotzen da. Pues me ha dicho Jonathan que tiene diseños para enseñarme, para camisetas nuevas y eso.
a ver qué me va enseñando y a ver qué hacemos. Bueno, lo que quedéis. Si quieres hacer una nueva, pues... Yo creo que sí, para antes de Navidad, una sudadera. Hombre, estas se han vendido bien al final. Yo creo que hay que hacer. Ni que más te ha lana egiten dao, eta bueno, azkenean bien artean konpontzen gara. Gubia bakarri gauz, eta bueno, ez dugu asko gastatzen, baina bueno. Bueno, entratxera noa eta gero ikusten gara. Vale. Vale. Guk etxera guazen, eh? Agur. Guazen, agur. Venga. Oso zaila da boxoaz bizitza, baina, bueno. Ni uste jendea pentsatzen da askoz begiago irabazten dugula, errealitatean irabazten duguna, baina. Urtarrilean, John Fer, New Yorken mundu mailan puntaren puntan dagoen aurkari baten kontra lehiatuko da. Meka, boxoaren meka, eta bueno, oso posik 14 borrokaetatik, ba hiru hor izan da. Borroka horretan, diru poltsa polita egon liteke. Hau da, irabazlearen zatez ezik, baita galtzailearen zatere. Hemen 1000 pertsona sartzen dira. Hori da, gauza nagusiak dira. Zein da baina John Ferren helburua? Munduko txapelketa izatea. Txapelduna izatea. Asko falta zaizu, hortarako? Horrela jarritzen badugu, espero dut urrengo urtean edo urrengoa, no? Bi urte barru, oportunitatea aukitzea. Horrekin konformatzen naz. Ni ustez, boxoan ezin dozu esan, 20 urtekin itxiko dut. Igual 20 urtekin zure borrokarik oberena ekonomikoki hartzen dozu eta ezin dozu ez etxe esan. Esan bezala, boxeoan gailurrera ailegatuzkero, posible da diru poltsa handia duten borroketan parte hartzea. Eta bertan, ez soilik irabazleak, borroka galtzen duenak ere diru kopurua handia jasoko luke. Baina noski, boxeolari gehienentzat oso zaila da, ia ezinezkoa, inoiz halako aukerarik suertatzea. No, pero hemos trabajado bien al final. Bueno, John. Bueno. Bial arte, txapeldun. Bueno, hasta mañana. Hala, hasta mañana. Ez dut pentsatzen beste bizitza bat. Osa, ez dakit. Deskantzuan nagoenean ezin dut deskantzatu. Osa, tinin eta nire emazteak bai da nire entrenatzailea, beti deskantzatu, baina ezke ezin dut. Bi egun jarraian etxean nago eta ja hirugarrenean esaten dio da, txakurrekin noa eta korrikara egitera noa edo zerbait. Ezkena nire bizitza da eta ez dakit beste gauzara egit. Hey, now, take your pills and hey. Now, make your breakfast, hey, now, comb your hair and off to work, crash, land, no illusions, no collision, no intrusion, my imagination run away, I know. Emaztea ere boxea laria daukazu, bai. Bera ere Espainiako txapelduna. Bai, amater moduan. Horrek laguntzen du, bizitza hau aurrera amaterako bai, duan? Bai, ze esan dezakegu, boxeolari batekin egoteko eduki behar duzu kriston pazientzia. Kriston pazientzia. Zuk gozea daukazunean, da ezin duzunean jan, da daukazunean janari hor, ba, normalean daukazu humor oso txarra. Bera badaki zer den gozea pasatzea, badaki zer den entrenamendu gatik oso nekatuta egotea. Bozolaria asko ez daukate esmazteak ez eze, beze. Ezan bera dukuzu kriston pazientzia egoteko bozolari batekin. Nolakoa zara, rinetik kanpo? Ba, ni daukan nire bizitza, ez naz arroputxa, naz
Baki non din atorren ni eskatzen jaten argazki bat. Naiz eta ni jaten egon altzatuko naz argazki bat atarko dut, zaukat arazorik, ni nire betiko bizitza daukat eta zute esergatik aldatuko. Badaki non, non din atorren da, bueno. Uh-huh. Morgatik, zatoz? Bai. Zein da morgarekin daukazun erlazioa? Bueno, nire ama bizi da hor, nire ama da nire bizitzako pertsonarik garrantzitsunetarikoa. Beti egon da hor, beti lagundu dit, beti lagunduko dit. Da, bueno, dena... beragatik da nien motivazioa, asko animatzen dit. Naiz eta nik asko, beraz ez dut asko ikusten, ze beti dago morgan, ni nago Bilbon, da... Bueno, nitzako da pertsonarik garrantzitsuna. Herrian pertsona ezaguna bihurtu zara? Bai, noski. Bai, bai, bai. Zer esaten dizute? Bueno, ez dago jende asko, baina... Leyenda asko? Ez, jende asko ez dago. Ah, bai. Baina bai, beti agurtzen diate... Bai, jende asko, jende oso posi da, morgan. Jende, gero da, jendea ez da inoiz morgatik irten, da horren doaz ekitaldietara, da, bueno, oso posi, oso posi. Uh-huh. Morgaren ikur bihurtu zara nola bait? Bueno, bai, bai, deitzen diate revolver de morga, nina bilbokoa, baina bai. El revolver de morga, eta zergatik? Hori ando ni gau, deitu zidan. Zeneokate revolverra mentatu dauta da, bueno, berak jarri zian izan hori. Eta hori ere ez da ikur violentoa? Bueno, da hau, hau da violentoa. Biotza. Biotza, alabaren izenarekin. Da violentoa, bueno, tatuaje bakoitza. I don't mind repeating, I am not complete. I have never been again tight. Nola ikusten duzu zure burua etorkizunean? Ez dakit. Idearipez, hori etorkizuna daki. Datorren urterako ze plan daukazu? Europako txapelketa egin. Martxoan, martxako eta lauan. Horretarako prestatzen ari zara orain? Bai. Eta gogorra izango da? Ba, noski. Bai, ez dita sola. Zer da zuretzako arrakasta boxeoan? Boltsa hon bat hartu, diru boltsa hon bat hartu, da ja bizitza tranquil edukitza. Eta lehen esan duzu urte batzutarako dela hau, gorputzak irauten duen arte. Gero zer, entrenatzaile, non ikusten duzu zure burua? Ez dakit, baina boxeo munduan ez. Zergatik? No, saturauta da, no, ja boxearekin. Saturatzen duen kirola da? Bai. Zer eduki behar duzu boxeo eta labor du buruan da, ja nahi dute norbaitetik irten.